Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Tolosa, ekainak 17. Larunbata. Eta kuadrilla eguna 27. urtez ospatuko da. Guk ere kamisita jantzi dugu eta festan murgilduko gera. Eta txupinazoa botata eman zaio hasiera 2017. urteko kuadrilla egunari. Antolaketa astea kuadrilla egun baten, tokatzen zaizunen zuri, eta jakite dezunen urren urtekoa zu prestatu behar dezula, ez? Orduan pixka bat anteatzea, 6 kuadrilla juntatu geha, eta 6 kuadrilla horien arten bilerak astea, pixka bat San Juanak arrimatzen nahi biala. Zer izango da, 3 hilabete lehenago, olako zerbait. Kulturetxen juntatze geha, eta importantena lanak banatu, kuadrilla bakoitzak ardura batzuk hartu, eta aldan txokunena bete. Da urtetik urtea testigua pasa eta aurreko urte nintzana berriro reitea, orduan guri behintzat hori ondo etorri zaigu ez dalako lehenengo aldia hemen iteana, ja urte desente doaz, eta orduan izan da aurreko urtetako kite zuena lana banatu gure arte, baina ja oinarri bat bazeon. Jendek zintzo uste jo zita honi, egun potentea dalako eta ondo pasatzeko. Krisik ez da, kuadrilla honi. Aurreko urteko jokua izan zen pañuelitoa. Pañuelitoa ez da kardiakontzako aproposan joku bat, kriston tensioa sortzea, orduan aurten inda hori aldatu eta, holako trivial jinkana moduko bat osatu da, galdera diferentekin, oso galdera tolosarra gaina eta bertako, adibidez, zenbat taberna daude Euskal Herri plazan. Aukera diferente daude horrela lurren markatuta, ez du jarri barako azu kasila baten edo besten, da, joku politia eta gaina horrek ere emate beste plus bat ez da. Zer, noiz bait denoi tokatuko zaigu kuadrilla egun antolatzea seguru, baina hola, adedo inbeharren, pixka bat lehia hori sustatuta, emate beste grazioa. Mila eta 600 pertsonen inguru elkartu dira Tolosako Euskal Herria plazan bazkaltzeko, baina hauetaz gain beste hainbatek ere bazkaria eduki dute beraien kontura. Guk esan bezala hitzordua hemen Euskal Herria plazan daukagu. Hasio eguna jokuta juten, eta guain gaude despedidan, hor uste zen betela dago pipar bat, eta ez ondo, guztua. Bain bazkaria, eta gero pixkat mulambo, erromeria, eta... Oso ondo baino bero gehiagia pasatzen. Gaina bazkarin eguzkitan tokatu zaigu, eta alde hortatik oso gaizki. Baina bestela, super guztua. Jarki gaude, hementxe. Bazkaltzen eta ibili geha, lehenago txosnatan tare ibili geha, eta hementxe, jarki. Earki, ez genuen espero haino nahi izango zanik. Hasieran geratu geha marretan, eta gero jungea zeo hartzea taberna, eta gero ordu bitan hemen geratu geha, denak. Indeu tortilla patata, gero indeu entxalada bat, eta gero postrea. Eta enkargatu dugu gaztatarta gozonakoa oso goxoa. Oi askoa, patatakin enkargatu indeu, eta hain indigue, eta pixkatzeko azeon, baina oso na. Tuiteu kroketa batzuk, gero tortilla batzuk, eta azkenik oi asko batzuk, eta gero postrea. Abokata batzuk hartu iteu, eta hortxe biliga. Kuperan ondon, earki, eraten. Janditeu larreatik hartu iteu makarroiak, eta gero almondigak. Ez dugu ez egin urtarokin erlazioa zekanik. Azkenen genekan despedida eta gauza asko orduan ez dugu ez errin, baina urren urten ingo dugu. Ez dugu ez errin. Azkeneko momentu nibiliga kamisetak josten taola, eta ez dugu ez errin. Gure intentzioa zen ateatzea giriz, baina giri kemadas, baina ez dakit. Giri kemadako izan intentzia, baina Udarai buruz aukeratu dugu gitea, eta orduan erosite txapel batzuk eta abanikok eta ura botatzeko bat abestei. Gutzako egunek politena, netzako behintzat, ze azkenen juntatze geha hemen denak, jaten, bazkaltzen, ondo pasatzen, eta azkenen da, ez dakit, egun bat polita. Inauterekin matea egun politenetako bat. Azteko gu guztik juntatze gehala.
Ze baita kostatu itea denak juntatzea, bai afari bateako edo, eta kuadriagunen beti denak egon geha. Eta batzuk kanpon ikasteuela, ez dakize, azkenen kuadriaguna da, eta orduan lagun guztik juntatze geha. Ba, espeziala, netzako eguniko hoena da. San Juanetako eguniko hoena. Ba, gutzat espeziala da, ze lehenengo urteko geha eta lehenengo urtea da honea etortzean Euskal Herri plaza eta earki pasa deu. Eta guain parrandakin segitza tokatzeu. Urten animatu geha bazkari etortzea eta inoiz baino beto. Eta bai, San Juanetako eguniko bena. Te dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color. Como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy. Que juego a ser el niño que era ayer. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy. Que juego a ser el niño que era ayer. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.